Kaixo artistak, hona hemen meditazio batekin hasiko gara. Beno ba, lehenengo gauza, eser zaitez leku eroso batean, eta kontutan hartu zure gorputza, ondo utxita egotea, ondo iesarrita, hankak lurrarekin ondo hartuta, zure ipurdia hor eserlekuan ondo, eta zure bizkarra ere bai. Eta honekin batera, poliki-poliki eta begiak itxita, gure arnasa sentitzen hasiko gara. Nola arnasa hartzean, airea gure biriketan sartzen den, eta arnasa botatzean, nola poliki-poliki, birikak txikituko diren, erlazatuko diren. Oso prozesu polita da arnasketa. Arnasa hartu, arnasa bota. Arnasa hartu, arnasa bota. Nahi baduzu ondo sentitu, eskuarekin zure tripa ukitu. Eta arnasa hartzean, begiratu nola zure tripa puzten diren. Eta arnasa botatzean, sentitu nola, poliki-poliki, zure tripa erlazatzen den. Beraz, meditazio honi, pusikaren meditazioa deituko diogu. Ze arnasa hartu eta botatzen dugunean, ematen du, pusika bat puzten ari garela. Eta nahi dugunean, pusika hori, bere airea, berari, kentzen diogu, egin froga, berriro, arnasa hartu, eta arnasa bota. Zelan sentitzen zara? Hau izan da, zure lehenengo meditazioa. Ondo ulertu duzu? Frogatu. Zu, arnasketa eroso hau egin bitartean, saiatu imaginatzen zure gustoko leku batean zaudela. Mendian, hondartzan, ibai baten ondoan, zuk aukeratu. Eta hor, geratu pizka bat, eta zure arnasa sentitu. Beste bat. Ez duzu ezertan pentsatu behar. Bakarrik arnasa hartu eta arnasa bota. Gogoratu, edozein momentutan, urduri edo haserretuta, sentitzen baldin bazara, egin frogau. Begiak itxi, eta zure arnasa sentitu, pusika bat izango bazenu bezala. Eta behin eginda, poliki-poliki, ekintza honetatik aterako gara, azkenengo arnasketa botata, zure oinak, hankak, eskuak eta besoak mugitzen azaitezke, begiak ireki eta nahi baduzu luzatu guztiz. Zure gustokoa izan espero dut, beste bat arte...